Mendieze ikurrin eder Ezkena zaitu taixian Simboloak. Erregisa ikusgarri egiten gaituzten ikurroiek. Unkitu egiten gara hauek erakustean edota ikustean. Gure eskutan ditugunean eta baita besteek dutenean ere. Simboloen artean, bandera da indar handiena duena, eta ikurrina da Euskaldunon bandera. Ikurrina, 120 urteko historiaz dago bermaturik. 120 urtetan ikurrinaren inguruan eman diren bizipenaz, dulantziaz, eta baita sufrimenduaz ere. Baita garaipenaz eta borrokaz, jasarpenaz eta erbesteaz ere. Paper batean sorturiko ideia horretatik, 120 urte pasadira da, eta denon laguntzari esker, ikurrina, doan lekura, herritar guztiek, harrotasunez erakusten duten entxeina bihurtu da. Badakit topikoa dela, baina beti esaten duten bezala, nondik gatozen jakin behar dugu eta nora goazen, bai, nondik gatozen ere bai, ezta? Nik usten dut simboluak ez bai debekatzen ez dago simboloik. Simboluak ekoitzen dira debekatzen dianean. ¿Tú crees que las banderas son necesarias? Como símbolo, sí. Como símbolo, pero no para separar a la gente. A mí no me gusta nada que separa a la gente. A mí me gusta todo que une a la gente. Entzako dia, zaki zure nortasunan parte da, orduan ikusezunean identifika hoitzen zean nungoa zeran, eta zaki, horrela ikusten. Bai, biharzkoa dira. Yo soy cubano, compadre, y le voy a decir una cosa. La bandera es muy respetada en mi país, porque es la sangre derramada. Es la trascendencia y la tradición de los ancestros y todos los muertos lo que hoy en día somos. Por lo tanto, debería existir un respeto a la bandera, siempre. Gure ikurra zala, gure ikurrina. Zen esan nahia, herriaren ikurrina, gu ginean nortasunaren ikurrina. Ikurrina, Euskaldunen bandera da. Gure koloreak, gure simbologia, jatorriko historia ezagutu edo ez. What was the name of the flag? Iguriña. Ez dakit nondik atea dan, ez dakit noiz. Pentsatzet oso zarrastela izango, baina ez dakit. Ez dakit, 200 bat urte igual. No sortu zuen ez dakit, baina historia asko izan dudua, bai. Aha. Hoi dela 100 urte, 30 urte, nola jarri zuen. Lehenoko historia ez dakit nik beste. Sabino Aranak asmatu edo sortutako ikurrina dugu. Iguriña! Astelena, 1884ko uztailaren 14, arratsaldeko 6:00. Bilboko Korreo kaleko 24. zenbakiko 2. solairua, bulebarreko izkina batean. Sabino eta Luis Arana anaiek sortu zuten Euskaldun Batzokila elkarteko bazkiderik zaharrenak, Ziriako Iturri karlista ofizialoiak, artilez egindako bandera 3 kolorekoa zintzilikatu zuen. Ikurrina, Euskal Herriko kaleetan jasotzen den lehen aldia da. Este año se va a celebrar el momento en el que Sabino Arana inventó o creó la ikurriña. Ikurriña, si hacemos la traducción literal, es bandera, pero solo lo utilizamos para la bandera de la comunidad. Al resto de banderas no le diríamos nunca ikurriña. La ikurriña, bueno, fue una creación que va a hacer Sabino Arana. En la mayor parte de ocasiones se suele decir que es un prototipo, para entendernos, de la inglesa, en la que él decidió meter una serie de elementos simbólicos.
green, red, and white one, right? Igual izango da, diferenten, komunia diferentiak eta bakoitzan koloriak eta, baina ez dakit seguru. Is this the right way up?